Arratsaldeon, Arantxa. Arratsaldeon. Arantxa Gurmendi, Donostian jaioa, emakume bizia da, bere alderdi guztietatik. Zinemarako eta antzerkirako aktorisa, zuzendaria, aurkezlea, biltzar eta bidai ikertzea, ekitaldien antolakuntzak, minutik zehar bidaiatzera gustoko duzu. Elkarrizketa batean baieztatu zenuen bezala, bidaietara 5 zentuekin ondo irekita joaten zara. Dena zehatzeak ezagutarazteko eta xehetasun osoz ikusteko. Zergatik? Nik uste dutelako hori dela modurik onena bidaiatzeko, ez? Bidaiatzen denean ez da bakarrikan zure herritik alde egin eta beste leku batea jun, leku ezberdin batea jun, ara juten zea zerbaitengatik eta zerbait espero dezu. Eta hori zer da, ezagutzea beste mundu bat, beste jende bat, beste ohitura batzuk, eta ikusi eta ikasi zertarako, gero hona etortzen geanean ere, ikuspuntuak pixka bat aldatzeko eta mundua beste modu batera ikusteko, ez? Eta bidaiatzea ez balin bada horretarako nik ez dut ulertzen. Nik gogoratzen dut batean talde bateko kide batek esan zian, Arantxa, es que el mundo es un gran Corte Inglés para mucha gente. Eta egia da. Ni badakit jende bat joaten dela alde batetik bestea, beraien helburu nagusia da, erosketak egin, argazkiak egin, eta bertako jendea, argazkietan ateatzen badia hobe, etnikoak dialako, ez, eta kolore diferenteak emate jotelako argazkiek. Baina ez dute inolako helbururik bertako jendea ezaututango, kutsatu pixka bat hango arazoetaz eta hola, ez, tristea da. Egiten dituzun bidaiak normalean antolatuak izaten dira edo bat-batean luzatutakoak? Denetarik egin dut. Ni urte askotan bidai agentzia batean lan egin dut. Eta bertako nire lana zen bidaiak antolatzea, batez ere urrutirako bidai luzeak zirenak, ez deitzen zianak, eta beste aldetik ero bidai horietara taldeak laguntzea, gira moduan. Beraz, bidaiatu dut askotan bidai antolatuetan, hau da, zerbitzu guztiak aurretikan prestatutakoak, eta nik neronek prestatutakoak gainera, zitikan nire lan hauxe zen, eta baita ere, eta oporretan batez ere, nire senarra eta nire semearekin, bidaiatu dugu beti gure kontu eta bat-bateko bidaiak bertan moldatzea gure modura eta bertako garraio bideekin, hotelak ere ez beste munduko ezer, txukunak eta leku honien egon ezkio nahikoa zen, eta orduan mota guztietako bidaiak egin ditut. Eta egia esan, bi motatan oso gustora sentitzen naiz. Oso. Hainbat ekitaldietan parte hartu da antolatu dituzu, adibidez Lilaton emakumeen lasterketa, Basamortuko irribarreak. Ekintza hauek zen eragin dute zure bizitzan? Ni biak manatu ingo nituzke, ez? Alde batetikan Lilaton aipatu duzu, eta Lilaton lasterketa bat da, eta ez dakiten entzat, esango dugu, bidez propaganda egingo dugu, emakumentzako antolatutako lasterketa froga bat dela, ezta? Eta hori, ni hasi nintzen, beti gauza asko gertatzen dira bezala, kasualidadez, ez? Ni aktorea nintzen, duela 18 urte hasi ginen, ni aktorea nintzen, ohiutan nengoen mikrofonoan hitz egiten, eta antolatzaileek eskatu ziaten ea ingo nuen lokuzio lanak lasterketa egunean. Eta nik baiezko emanien, baina ni zerbaitetan sartzen naizenean gustatzen zait barrutik ezagutzea. Zertan sartzen naizen, eta orduan eskatu nuen bileretara joan nahi nuela, eta xehetasun guztiak ezagutu, eta ez nuela gustoko, justu egun berean mikrofonotik aritzea animazio lanetan edo bakarrik, ez? Eta, horrela lehendabizik urtean horrela izan zen, inok ere etzuen espero lasterketak bigarren, hirugarren edo 18. edizioa izango zuenik, gauza puntual bat bezala antolatu zelako. Eta hurrengo urtean berriro, eta antolatzaileen artean dengoen,
Eta oain, presidenta naiz, osea, ez pentsatu. Hori Lilatenei buruz, ez? Bueno, emakumeen aldeko ekintza bat bezala antolatu izan da beti, eta ni baita ere oso gaztetandik emakumeen aldeko legeak eta emakumeen aldeko borroka horretan jardun dut, beraz, bidezkoa zen ni ere hor topatzea. Eta bestalde aipatu duzu Basamortuko irribarreak, eta hori ja beste mota bateko proiektu bada, ez? Ni hasi nintzen orain dela gutxi gora bera 9 urte Larraotxene kulturetxean bideo inguruko tailerretan eta realizazio tailerrak egin ditun, pare bat, geodokumentalen beste tailer bat, eta bueno, ja pixkat hor banebilen hor sartuta gauza zerbait egiteko gogoarekin. Hori lotuta urte batean joan nintzela, 2003 urtean joan nintzela Nikaraguara, nire han bizidan lagun bat bisitatzea, 25 urte daramatzan, eta ikusita han zeuken proiektu interesgarria emakumeen nekazarien munduan, emakumeen baratzak eta sortzeko, kamera eskuan eukan. Nire asmoetzan dokumental bat egitea, baina hala gertatu zen, irudia jartu nituen, txundituta utzi ninduten, erabat emozionatuta, eta itzuli nintzarian, pentsatu nuen, nik kamerakin hartu dituten irudi horiek txukun jarri behar ditut, eta gutxienez balio dezatela Mertxe, ala du izena nire lagun honek, Mertxeren familikoek ikusi dezaten bere Mertxek ze egiten duen han urruti Nikaraguan. Eta dokumental txiki bat egin nuen izena zuela Xochilakak emakumeek lortutako ametsa. Hortikan animatu nintzen eta horrengo pausua pentsatu nuen, pentsatu behar dut beste dokumental bat eta beste gai bat. Eta niri betidanik eta aspaldidanik kezkatzen nauen eta hunkitu nauen gai bat izan da Saharako herriaren egoera. Eta orduan pentsatu nuen, egokiena izango litzateke horri buruz egitea dokumentaltxo bat. Eta horrela hasi nintzen gidoia egiten, berriz ere Larraotxeneko tailerrean. Eta, hartu nuen kamera, grabatu nituen irudiak alde batetik Saharatarrumeak Donostira etortzen direnean oporrak bakean ekimen horren barruan. Eta hori zen lehendabiziko zatia horrelak pentsatzen nuen, horretaz egitea. Eta aldiz bigarren zatia, dokumentalen bigarren zatia, ume horiek nondi datoz eta han nola bizi dira. Eta horretarako kanpamentuetara jo nintzen, eta han izugarrizko interesante izan zen oso hunkigarria, irudiak hartu nituen eta gero dokumentala osatu nuen. Osea, hori ja diferentea da, ez? Ja sartu nintzen nolabait audiovisualen munduan, eta dokumentala egiten, eta hori da oin jorratzen duten beste arlo bat, ez? Afizioz, baina, gustora. Dokumental honen barne, zein izan zen une zailena eta zoragarriena? Zaila izan zen, bastante zaila izan zen grabazio guztia. Alde batetik, dagoen aurkitzen duzun egoerangatik. Arazoa genitun argindarrarekin, eta beharrezkoa da elektrizidadea, ez da. Ez genuen nun kargatu bateriak, eta, azkenean utzi behar izan genitun kamarak gau oso batean, leku zaindua etxegoen leku batean, baina, pentsatuz, hurrengo gurean aurkituko genituela, eta hori izan zen pixkat, alde teknikoa izan zen nahiko zaila. Oain, beste aldetik horrek zeukan beste parte emozional bat izugarri polita eta benetan esperientzia izan zen ezin hobea. Hiru jun ginen, ni nire aizpa irakaslea denak berak ere jun nahizun, eta esan nion, laguntzen badiazu, gabale. Etorri zen, eta gero beste nire lankide bat ere, beste emakume bat etorri zen gurekin, hiru joan ginen. Eta hirurentzako, izan zen oso esperientzia polita, eta gauza horiek zure bizitzan markatzen duten nolabait beti, ez? Eta horrelako asko gertatu eta oraindikan, ez? Espero dut. Gai aldatuz, antzerki lanetan esperientzia handia duzu. Han bat lan egin dituzu.
Egin dituzun lan guztietatik zein izan da gehien hunkitu zaizuena? Hunkitu. Bueno, antzerkia bai, indet asko. Oso gaztea nintzen antzerkia egiten, 17 urtekin, eta lehendabizi hemen egiten zen antzerkia amaterra deitzen zitzaiona, baina, bueno, egia esan nahi, asko gustatzen diferentzia horiek, zertikan nik gero profesionala deitzen den antzerkiare egiten, eta egia esan ez zeukan aldea hondirik. Batean ez genula kobratzen eta bestean kobratu egiten deula. Hori zen aldea hondiena, ez? Baina ikasi beti ikasten genuen, prestatzen ginen, trailerrak egiten genituen, eta, bueno, orduztik, ez? Orduan, obra asko egin ditut, batzuk interes bat eduki dute, autore handienak zirelako, obra ezagunak, Ander Etxea, Ibsenen obra oso polita, gero beste obra batzuk oso paper polita izan detelako bertan, Camusen obra, Los Justos, beste batzutan, esperientzia berezia izan diteken obra bat izan delako, baina nik orokorrean egin ditudan obra guztietaz daukat oso oroitzapen politak. Denak, obra bakoitza izan da niretzako aportazio propio oso handia. Eta aukeratu beharko banu baten bat, behar bada aukeratu genuke gaur egun, momentu honetan egiten ari naizena, ez? Azken da delako. Neska politak eta Artasoro Aelaiak. Nik daukaten pertsonaia oso polita da, emakume merkatu batean berdura eta fruta saltzen duen emakume bat, oso emakume niretzako pertsonaia bezala polita izan da, batez ere telebista munduan urtetan egon naizelako pertsona bera egiten, 11 urtetan, eta banuen aldatzeko gogoa. Eta pertsonaje honek antzerki honetan egiten dutanak ematen dit aukera hori. Ez dauka zerikusirik aurretik telebistan egin deten pertsonaiarekin, eta hori polita izan da. Zure bizitzan zehar lan asko egin izan dituzu bai zinerako eta bai telebistarako. Bien artean dago desberdintasun handirik? Lan egiteko orduan, bai. Aktore lana bezala, aktore esaten danean ze ikasi behar da aktore, telebistako aktore izateko edo antzerkiko aktore izateko, ez? Aktore izateko ikasi behar da. Formazioa bietarako aktore izatearena da. Trukoak, ikasten diren entrenamentua dana balio du bietarako. Gero, diferentzia txiki batzuk badaude, ez? Teatro batean hitz egin behar dezu urrutirako, beraz, ahots hau bota behar da urrutira. Azkenengo filako ikusleak ere entzun behar du. Telebistan aldiz mikrofono bat daukezu askotan, soinean gainera. Oso, bajuago hitz egin behar dezu, egunerokotasun gehiago eman behar diozu, ez? Baina zailagoa, momentuko responsabilidadea asko handiagoa da teatroan, telebistan baino. Telebistan egiten dana, gaizki ateratzen baldin bada, errepikatu egiten da. Teatroan, bat-batian, eman behar dezu dena, ze publikoa aurrean dago. Ordaindu du, aurrean eseri da, eta ez daukazu bigarren aukera bat. Orduan, konzentrazioa, eskatzen duen konzentrazioa, responsabilidadea, energia, hori dana asko handiagoa da. Oso nekagarria da teatroan lan egitea. Asko ez nekagarriagoa telebistan lan egitea baina. Telebistan ordu asko sartzen dira, ez da ere oso xamurra, badaude bere gauzatxoak, baina relajatuagoa zaude. Hori izango litzake behar bada hitza. Honekin ondorioztatu dezakegu aurkezterako orduan antzerkian zailagoa izan daitekeela telebistan baino. Aurkezterakoan nola esan nahi duzu? Azken batean esan duzu bezala, kamararen atzean, errepikatu dezakezu bebaino adienetan antzerkian. Bai. Aurkezterako orduan zein da zailagoa, bai joia gogorarazteko edo alde hortatik. Hori ere badauka bere desberdintasuna. Ze antzerki obra bat
gutxi gora bera 3 hilabetetan prestatzen den lan bat da. Antzerki obra bat, bide luzea darama eszenatokira iritsi aurretik. Eta horrek esan nahi du testua ja dakizula oso buruz. Orduan, eta gaina testuak ez dizu kezkarik sortu behar, bezala gaizki zabiltza. Eta horra gertatzen da, 3 hilabetetan oso sendo daramazu. Aldiz, telebistako lana, eguneroko lana da. Eta lana Kleenexen modukoa erabilita eta utzi, osea, erabilita bota, ez? Testo bat ikasten duzu gaur bilarko, eta gero akabo. Eta bilar ikasten duzun testua urrengo egunerako. Eta nik ezagit nola funtzionatzen duen gure buruak, baina egia da, badagola hor almazen bat esaten duna testo Kleenex. Erabili eta bota. Eta egia da urrengo egunean, behar badetzea gogoratu ere egiten aurreko egunean ze grabatu dezun. Aldiz, nik oraindik buruan dauzkat antzerki testu batzuk, barbada oindala 15-20 urte ikasi ditudanak. Ez osorik eta koherentzia guztiarekin errepasatu beharko nituzke, baina pasarte handiak oraindik hemen dauzkat almazenatuta. Ez dakit nola daukagun armarioa egina, baina hala da. Kuriosoa da, Artista zaren bezala, zein izan da fama gehien eman duzun interpretazioa? Bueno, fama. Ezagun hasi nauena gehienan dudari gabe telebista Goenkale izan da. Claro, telebistan aurretik nik egin ditun beste lan batzuk, baina Goenkale iritsi zen arte egiten ziren serialak eta motzak ziren. Motzak eta bueno, naiz eta behin azaltzen bazea ere telebistan jende askok ikusi badu programa hori, ja kalean esatizuta, ikusi zaitut alakotan, ez dakit zer. Goenkalekin gertatu zana izan zen, nahiko boom mediatikoa izan zela sorreran, sortu zenean Goenkale, lehendabiziko aldia zen Euskal Herrian, Euskal Telebistan ematen zela eguneroko serie bat, eta horrek markatu zuen pixka bat diferentzia, aurreko lanekin. Eta gero, jendea berotu zen, da jendea ikusten hasi zen, eta ja, orduan, serian geundenok, jendeak ezautzek gintu kaletik, eta hola, ez? Naiz eta beraientzako etzea zu, zea bestea, ez? Ze jendeak ez zaitu deitzen Arantxa, agur, ez, Hortentzi, agur. Eta, hori asumitu egiten duzu, eta bale, ez? Egia da, telebista dakan indarra ez dakala teatroak. Teatroa egin dezakezu obra berdina 1000 aldiz eta jendeak kaletik ez zaitu ezautzen. Eta ez zaitu ezautzen batik bat alde batetik eszenatokia beti urruti dago. Zure irudia ez da iristen aurrez aurre eta jendea ja ez da gogoratzen. Askotan ez dakite zein dan eszenatokian dagoena. Ez da, teatroarekin ez da inor famatu egingo edo ezaguna egingo. Aldiz, telebistarekin, zujuntzaitezke telebistan esatea bi gauza aurreko egunean bizikletatik erori zalako, ja jendeak zure aurpegia ezagutzen du. Eta kalean ezagutuko zaituzte. Kuriosoa, oso fenomeno peligrosoa, Zetikan, diska bat harrapatu egiten zaitu, eta intimidadeak entzen du, pilo bat. Nik hori da, akats bat bilatzen badiot hori da, ez? Intimidadea galtzen dezula, ni beti oso zalea izan naiz romeria batea jun eta dantzan bibili edo asko gustatu izan zait, eta gero ja, atzea, ez? Zetik gantzatu bai, ama, oain pentsatu gute numerita ditan joala izta, eta reprimitu iten zea, ez? Eta pena da. Artistaren bizia gogorra da gero. Zaila egitela zaizu denbora beran eramatea, bai bizitza familiarra eta lanikoa. Bueno, nik ez nuke esango artista izatea o aktore izatea gogorragoa dela beste 1000 lan baino, Nik uste lan asko daudela askoz gogorragoak. Guk ondo pasatzen dugu. Eta lanean ondo pasatzea ja suerte bada. Osea, nik askotan pentsatzen dut privilegiatua naizela. Alde batetik, gogorra eskatzen duelako ordu asko dira, bere gauza dauzka,
Baina, bueno, orokorrean hartuta, nik pentsatzen dut, nire lagun gehienak egiten dituzten lan gehienak okerragoa diela. Eta ni behintzat, guk gure artean dauzkagun denbora libreetan eta aukera dauzkagunak txantxatako, txiste kontatzeko, edo olako harreman pertsonalak izateko, lan askotan ez dira eskaintzen, ez? Hor dago jefia beti gainean isilik egon behar, ez telefonotik ez egin ditzen, ez dago gorra, ez da, konparatuta, txollo. Zure lanean, ospea eta porrota parez daude. Zuri horrek beldurra ematen handizko proiektu berri bat hasterako orduan? Nik uste, ospea eta porrota bizitzan egiten den gauza guztietan presente da hola. Eta alde batetik ez dut uste hori aurrean jarri behar denik, aukera hori aurrean jarri behar denik erabakitzeakoan zerbait egin o zerbait ez egin. Nik uste zerbait nahi bali badezu, beharrezko ikusten baizu edo interesatzen bazaizu egitea, egin behar dezula, neurtu gabe porrota suertatzen bada zer. Bueno, porrota suertatzen bada ikusiko da gero zer egin. Nik uste pausoz pauso eraman behar dela bizitza, ezin da aurretik handana kontrolatu eta euki, txarra izango litzake dena kontrolatu eta eukitzea, niri etxeideak gustatuko bat ere. Sentituko nitzake pixkat emakume mekanikoa, ez? Ezakit, nik uste gu daukagun izaerakin, okerra egiteko ere, bai, klaro, horretara, berdin atea zaigu gauza, gaizki, bai, zergatik ez. Jakin behar dena da horrei bulta ematen. Iraganari begiratuz, bat duztu proiekturen bat prestatuta edo prozesuan? Iragana, bueno, ni egunetik egun bizitzen naizen, normalean, zekan proiektuak, luzarora, ametsak bai, ametsak baditut, ez? Beti izan ditut eta izango ditut, zetik nire ametsetako bat, eta ezakit beteko da, zetik gero eta zarragoa naiz. Da, Amazonaz zeharkatzea, bertako bate ontzi, bertako han erabiltzen dituzten egurrezko ontzi horietako batekin, ez? Binon, hori hasi nintzen amesten, duela 20 urte eta oraindik ez dut egin, eta orain gero eta okerrago ikusten dut, baina hor jarraitzen du. Eta gero, eguneroko lanean antzerkirekin segitzen dut, eta gustora, irauten duen denbora. Beste lantxo bat dokumental modukoa prestatzen ari naiz. Asmoa daukat baita ere Nikaraguako nire neskakan dauzkat zai teatro taller bat eman nahi diet, gazteiei, hango proiektuko gazteei. Eta hola, nire buruak ez dut deskantzatzen. Elkarrizketa bukatzeko, balduzu anekdotaren bat kontatzeko, irakurri. Anekdota zen bodutakoa esateteko. Gertaeran bat edo. Bidaietan pilo bat, Goenkalen ere pilo bat, ez dakit. Kontatuko izut bakoitzetik bat. Afrikan behin, egon izan Keniara, parke naturaleta, hori da animaliak eta dauden parkera. Eta, ni gia bezala nindoan, beti gertatzen da bezala askotan abuztua zen, eta iritsi ginean logelak eukitzen dituzten zentro horietako batetara, gela bat gutxiago zeukaten, beraz, ni edozein lekutan sartu naiteke. Eta, orduan eramango zaitugu lehengo lotx horietako batera, alde zarrera, eta, berdin zait. Eraman ziaten, da parkea zen, animaliak zeuden, parkea zeuden bungalou horiek itxita eta zainduak. Eta egunez, ni banekin niri hortik kanpo zegoela, baina ikusten duen banekin nuntzan, gertu xamar. Baina afaldu ondoren eta iluna zeonian hasi nintzen nire logela hortara, bila, ez nuen ezer ikusten, linternakin, eta animalien hotxak bestik egitun entzuten. Eta hemen lehoia, eta aide montra, lehoi bat ateako zait, bere bolako zen bat. Ikaratu nintzen erabat, buelta eman nun, eta
beste taldekoak eta zeuden lotzen erdian zeon argi handi bat, taberna bat zeon, taberna txiki bat, eta bi mutil beltz zerbitzenan, eta ikusi nuen argi hura urrutitik, korrik hasi nintzen, eta korrika gelditu arte, alako batien, aterrizatu nunan, bi mutilaien aurrean, eta hartu ziatzen bakoetza bere esku batetik, eta baina emakumea zegertatzen zaizuta, ez fikaratu zera bat. Esplikatu nien, eta beraiek eskutik helduta biak eraman ziatzen nire logelara. Eta, bueno, hori bat, eta goinkalen, ez dakit, behin bolara batean lapurretak egiten dituen pertsonaia, klaro, hortentxik, lapurtzen zituen baitare elizan kandelabroak eta bat, ez dakiz eta hola, ez? Gaiz hori, zeukan. Eta Donostin, behin garai hortan, junitzen merkadillo bat zeon, Aldezarrean, ibizi naiz Aldezarrean, eta hortzeon plaza sarri egin, merkadillo bat. Iritsi nintzen area, hasi nintzen begiratzen postu batian, eta gizonak aterazun olako maindire bat bezala, tapatu zundana, eta ez alde mendik, hemen ez dago ezer zuretzako, eta alde mendik, ez dago ezer. Osea, erreketzakan oso argi hori pelikula bakarrik gertatzen zela. Eskarrik asko, zuri? beste bat arte. Hoxe, ondo izan.